demoraldi berria eta taldearekin supongo ilusionatuta demoraldi berria asteagatik. Bai, ilusioiaz gogorra daukagula eta aurten gainera badiuri ekipo ona daukagula. Ikusiko dugu gaur, aber. Zer nolako helburuak planteatu dituzu demoraldian zer? Helburua da betiko bezala, Kopa Espainian ondo itzen baegu eta gaur beinatekin irabazten baegu. Euskaldun eta Kopa Espainia beti oreka hori mantendu, behintzat hasiera noi. Bai, gure helburua da hori mantendetxia eta hori bili, ibili bagala ondo. Talde handia beti. Bai, talde handia eta, jende badiudi politxa daukagula horri biltzeko. Iaz garaipen politak lortu zen dituzten, aurten zer nolako helburuak, zer nolako asmoak eta batez ere zer nolako txirrendulariak? Asmoa betiko bezala, gehiegi irabazi eta hor goizan egotia, hori da almoa. Zeure ustez zein izango da, zuen txirrendularen artean arreta gehien deituko dutena edo dutenek? Hori honikan ikusi behar dugu. Badirudi, entrenamenduak eta dana ondo indegula eta ikusi behar dugu nola dagoen jendia. Helburu nagusiak, Nafarroko itzulia sakaso? Helburua da, aurten Kopa Espainia irabazi edo hor sartuta egotia, hori da helburua. Beraz, beti filialei aurre egitea, aurten filial gutxiago dago, ez dago polti, eta zuek hartu tarte hori? Bai, gure asmo da hori hartzia, hor egotia eta ateatzen baegu txirrindulari onak gora igotzeko. Baina garaiar, demoraldi berria eta Telkom taldearekin jarraitzen duzu helburuen bila? Noski helburuen bila lehen gurtin, baina hartzen fuerte gota, espero helburu gehiago lortzia. Planteatu duzu demoraldia? Karreraka, entrenamentu egingo dut karreren baitan, kalendarian tokatzen garaitan, eta piko formak egiten karreran arabera. Pista eta errepidea alde batera ez, batera lantzen jarraitzen duzu, nola dijoa pistako asunto, horro beto, pixka beto, Ez, bitan degeizki ez, baina, erraiz matutu hain kompatibilizatzea pista eta karretera, eta oain txertan Europetatik torrinaz, eta horrek adibidez uzten hau hain zumairako puntu hon bat esprinako, eta aprobetxatzea. Abiadura azkarreko egunak dira zuretzat zuk behiratzen dituzuna? Hoi da, bai, kalendarioan behitu nun dauden karrerak eta hoien bila gongona. Gor lanen az ikusiko. Eta zein helburu dazkazun gaurrez markatuta horten? Zumaia, hasteko, gero ditut Astillero, Valladolid, Ontur, eta ena batzen, baina, Eta pistarekin beti batera duz, Bai, ikiko ditut udaran Europa Sub-23ak, eta gero urte bukaeran mundialak. Demoraldi hasiera estando klasikoen gaude, eta taldeak ja seguro erritmoa hartu dula, lehenengo sentsazioak hartu ditula, eta jakin nahi dugu nola dago Telkom taldea. Oso ongi gaude, lehengo asteburuan Katalunian mark irabazizun, eta orain dakagoen agertzen modu zibiltzen den, eta gu baita gu gogokin, ea gaur fuga hartzen dugun, ez dakit, hori gongo da gauza. Garaipena lortuta, baita ere Euskaldun Txapelketan sentsazio oso onak eman da Pablorekin, badirudi aurten filialen gandik pixkat urbila gongo zaretela. Bai, aurrek urtean Pablok egin zuena igualatzen dugun, ongi bizela eta ez dakit. Gaur ezin du korrik egin, da badaukalako pixkat adin gehiagi, el abuelo del equipo, baina ongi. Zein dira zure sentsazioak, ze helburukin hasten dezun demoraldia? Uste nena baino pixkat flojoago nago, así que pixkat erritmo hartzeko maiatzaldera hobeto hiltzen garen hasi. Maiatzean, supongo, Bidasoa eta Nafarroko itzuliarekin hor helburu handiak etorriko direla, baina batez ere taldea lehiakorra izatea. Bai, pixka bat orain gaztei baita lehen urtekoi erritmoa ematea eta maiatzean bueltak bilatu eta Campeonatos de España baita eta hola egitea, ongi hiltzen garen. Eta beti helburua, Telkom taldea beti talde handia izanik, filialen pare egotea beti horre egon bardo. Bai, gure ustez gaude ja pixkat pareko edo pixkat nivel berdinean da ea gerra berdina ematen dugun. Eta gero Sanferminak. Horretaz ezin dugu hitz egin hemen. Sorte. Eskerrik asko.